musika munduaren panorama izorratuta dago. Eta txikitasunetik izorratuta dago, asko polarizatu da, ni gizartearekin konparazio bat egin da, musikarien klase ertaina desagertu da. Edo oso talde potente bat zara, eta egiten duzun edo zer gauza, botatzen duzun azkeneko puzkerra saldu dezakezu, edo oso txikia balin bazera, oso zaila daukazu, eta guk analisian nahiko argi daukagu. Garai batean diskografikak zirenak, diskak saltzen zituen, eta kontzertuetaz taldeak enkargatzen ziren. Agian egun liteke promozionatzen zuen agentziari. Orain diskoak ez dira saltzen, eta diskografikak promozio agentzia bihurtu dira. Euskal Herrian badaude asko eta oso potenteak. Eta, zer gertatu da? Azkenian horiek enpresak direla. Eta enpresak izaten diren momentutik merkatua bete egin dute. Merkatu guztia okupatzen dute. Edozein herritara joateko agentziarietatik pasatu bertzara. Eta, horiek merkatua profesionalizatu dute maila batean eta okupatu dute, eta oso espazio txikia gelditu zaie talde txikiei bere kabuz hazi ahal izateko. Eta hori azkeneko urtetan gertatu den zerbait da. Pandemia gainera areagotu egin du, ez dakit zergatikan. Entzuleak pentsatu bezala, zenbat denbora aurretik erosten dira orain sarrera kontzertu batera joateko. Dena soldautaren filosofian bizi gara orain, eta horrek oso espazio gutxi guztien du, eta kontsumo ereduak asko aldatu dira. Jendearen musika konsumitzeko ereduak asko aldatu dira. Askotan jendeak pagatzen ditu sekulako dirutzak, beken ezakitzer euskal talderen kontzertua ikusteko, eta horrekin bere kulturaren kupoa bete du. Gero ez da joango gaztetxe batera, edo bere ondoko herriko, edo bere herriko talde txiki baten kontzertua ikustera, ze iruditzen zaio 6 edo 7 euro pagatzea izugarria dela. Orduan, mentalidade hori aldatu da eta txarrerako. Eta, gure espazio txiki honetatik hori aldatzen saiatzen ari gara, gure kabuz autogestionatutako proiektu bat eginez, eta hori aurrera ateratzen. Zagin orain hori txiko geran, aldugun tokira, baina, hortxe da gure borroka.